Arrautzak erosterako orduan, zertan fijatu behar gara, oza, zer da honena begiratzea erosterako orduan? Bueno, hau bai, hau ez? Bai, aukeratzeko daukagu informazio bai ontzian, eta gero, arrotzan eskolan bakoitzan, dakar kode bat. Kode bat, bai. Begira, guk hemen prestatu dugu kode bat nola irakurri ez, jakiteko, kode hori jartzen du, baina nik ez dute, etorren edekin bertara. Jarri egiten du, baina ez du jakiten nola irakurri ez. Eta begira, guk hemen prestatu dugu zuk azaltzeko guri nola irakurri behar den eta ze esaten duen kode horrek. Bai. Ez? Arrautza bakoitzak daukan kodea. Bai, emoten dozkun informazioa da, ze ekoizpen mota aukin dauen eta nondik datorren. Nun ekoizten da, bai. Osa, nun egindan be bai eta dana. Jatorria bai, eta lehengo digitua, ordakarren moduan, da ekoizpen mota, ez? Eta esan daiteke edo 0 bat, edo bat. Lehen digitua da, olioak nola ziren. Hori da, hori da. Eta dauzka, esan duzu? Lau izan daitezke, hori da. Zeroa izango zen, arrautza ekologikoak diela esango dozkuna. Bai, ekologikoa, hori da. Azaldu apurtxo bat. Bai, era ekologikoa lanatara urteten dira, gero elikadura ekologikoa daukate, baita, jatorri ekologikoa Jesusiek esplikatu dut bezala bideoan, ez da? Bai, bat zenbakikoak landoko joak dire, bai kanpora ateratzen dira, 4 metru karratuko lurra azalera daike, erretzeko hilo bokaintzako. Ekologikoak landera irtetzen dabe, baina beste modu baten tratatuta daude, gero bat landako joana eta... Hori da, gero bi zenbakia lurrean, horietik barruan solte dagoz, baina ez dira ateratzen, eta azkenik, 3 zenbakikoak, kaiola barroan dagoz. Bueno, hortxe Laurak, esan dugu, etxekoek argi eukidezaten, 0 ekologikoa dela eta, bat alandakoa, bigarren alurrean hasitakoak eta besteak kaiolan.